Lemniskataren aldetik, esango dugu, orain dela hilabete, urtarrila matematikaren bila zikloaren bukaera izan genuela, eta konturatzerako ja Made in Goierri ziklo berriaren hastapenean gaudela ez. Oraingoan ere, lau hitzaldi benetan interesgarriak izango ditugu, eta oraingo zikloaren izena Made in Goierri, etorkizuna sortzen, eta askotan entzun izan dugu ez, edo seguruna guk ere hemendik kanpo joaten garenean goierritar izateaz, goierritar izatearen hortasunaz arro egoten gera eta han eta hemen hori esaten dugu, baina etxean gaudenean askotan gehiago kostatzen zaigu, ez? Gaur hasiren esan duten bezala, hemen 3 goierritar ditugu, ikusiko dugu, hemen ondoan poloan zer dugun, eta askotan ez, gertukoa denean ere ez dugu jakiten, ondo zer izaten dugun, eta guzti horren informazio sakona izateko bereik izango ditugu, eta behasaindar guztien izenean eskerrik asko, eta ni ziur nago gaurko hitzaldiaz beti bezala asko gozatuko dugula. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Leire. 15. urte hontan, Made in Goierri zikloari berriro hasiera eman barko diogu. Atzogo izen juginen hemendik, baina berriro bueltan gera. Hemen jarritugu dianan hiruek, baina nik pixkat itzen barren hau osak lasai. Ados. Zikloaren aurkezpena egingo dugu. Bere zikloa hasi gendun otsailaren 9an, egin gendun 5. mailako ikaslentzat emakumeak zientzia elkartearen barruko programazioan egin duen antzerki bat, abentura kuantikoa. Horre eman genion hasiera, 200 gaztetxo etorri ziren antzerkira, eta gauza politia egin zuten. Gaurkoa, oaintxe aurkeztuko dizue segidan, baina gaurkoa badakizue zer dan, Goierriko berrikuntza gunea. Urrengo ostiralean berriz izango dugu hemen Ordiziko neska bat, Ane Alvarez, orain arte Madrien egonda, Repsolen lan egiten, orain laboralea etorri, hauentxe, 15eun, eta beak itzengo digu finantzia eta emozioen artean, zergatik huts egiten dugu finantza erabakietan. Oso jarduera praktikoa egin nahi do. Gauza nik uste nahiko itxurosoa izango dela. 13an aurkeztuko dugu Lemniskata Kailerako 8. liburua. Orain gontan, begirada osagarriak, miradas komplementarias deituko dugu, eta hemen jaso ditugu matematika argazki lehiaketako 40 argazki sarituak, eta bakoitzari erantzi dizkiogu 4 edo 5 testu. Jende oso desberdinak egin da. Batzuk matematika ikuspegitik, beste batzuk argazkilaritza ikuspegitik, eta beste batzuk musiko, idazle, bertsolari, ingeniero, fisiko, kimiko, irakasle danetarikoak. Orduan, 13an aurkeztuko dugu eta liburu oso politia gelitu da. Eta gero, zikloa bukatzeko, 2 aste beranduago 27an, ekarriko dugu onera Maite Fernandez. Maite Fernandez Artez enpresakoa da eta Beasaingo parrokian berrikuntza egin duen enpresakoa da. Eta bera etorriko zaigu azaltzea hormatan idatzitako historia, ondarea zaintzearen erronkak, Beasainen egindako eskuartzetik abiatuta. Hori izango da gaia. Interesantea, eta nik usten dut, zerbait desberdina gaineaz, ez gero erakusketak ditugu beti bezala, eta gero ja bukatuko dugu oraingoz, lehenengo 6 hilabeteko ekitaldia bukatuko ditugu, eta berriro bueltatuko gera, baina ja ez Baiaran, baizik eta Nafarroan egongo gera, Lerinen urtero egiten dira astrofizikako jarduera batzuk, eta bertan lagundu egiten diegu. Eta horten, daukate prestatuta, eklipsearen inguruan, abuztuak 12an egongo dan eklipsearen inguruan, dituzten bat ekitaldi, eta han izango gera, esku bat botatzen. Eta, nire rolloa bukatzeko, bertan daudenak ezautzen dituzuen, esango nukena da, hainbat gauzatarako aintzindariak izan direla, ez da, innovazio berrikuntza poloa, baina baita ere ikerketa, baita ere Goierri Fundazioa eta Goieki. Eta nik uste dut 3ak lan handia egiten dutela, jendeak asko ez dakin eta baloratzen dan, baina nik uste dut lan handia egiten dutela eta egingo dutela. Eta hori aurkeztea ekarri ditugu onera. Alde bateteo daukagu Pedro, ez da? Pedro Álvarez, Lortekeko zuzendaria, bestaldeeteo daukagu Iker Galparsoro, zuzen ere, baita ere, zuzendaria Goiekikoa, eta baita ere Carlos Ormazabal,
fundazioko, Goierri fundazioko zuzendaria. Eta, bueno, eurek aurkeztuko digute zer dan eta nola funtzionatzen duen gure berrikuntzako poloak. Beraz, nahi dezutenean, aurrera. Arratsaldeon guztioi, eta, bueno, mila esker emati guztuen aukerakatik pixka bat, bueno, gure ibilbidea aurkezteko, eta gaur egun zertan gabiltzan, bueno, hiru erakundeak, ez da. Nei tokatzen zat astea, eta, bueno, ikustezak ezuenez, hile txuri gehianan ni neu dauket, bai, eta tokatzen zat egitea, de abuelo cebolleta, esaten dena, pixkat historiatik, nola jatu gehan gaur egungo egoerara, eta importantea da, gu behintzate pensatzen dugu importantea dela, zen gaur egun, bueno, nik klasek ematen ditut, Goierriko eskolan klasek ematen ditut, eta ikasleek batzutan ez dakite gauzak, o pensatzen dute gauzak, betidanik egon izan diela hor, bai? Eta ez da horrela, komentatu den bezala, pixka bat ibilbide luze xamarra daukagu, bai? Eta gaur egun komentatuko deun berrikuntza polo hau, urte askon poderion eragindako lan bat izan da. Alde hortatik, pixka bat, hau da, gaur egun, nolabait hemen erakunde banaketa, baiarako garapenerako dauzkagun, nolabaiteko tresnak. Tresnak, baliabideak, deitu nahi diozuen bezala. Baina danak daukate oinarri bakarra. Gaur egun hemen ikusi dezakezue, gero poliki-poliki esplikatuko ditut, baina Goierriko eskolatik ateatzen die denak. Goierriko eskola, bere garaien, bere hasiera izan zen kafeko eskola de aprendices deitzen dena, eta bilbide bat izan du historikoki, eta 80. hamarkadan nolabait izan zuen izugarrizko krisia. Nolabait gizartean zegoen egoera eskola horren ispilu ezan. Eta 80. hamarkada izan zen nahiko gogorra. Nahiko gogorra, eta horrekin esan nahi diana da, nolabait Goierriko eskolan lidergori gabe, lidergo garbiri batek gabe gelditu zegoen, nolabait esateko, grebak ziela, horrelako gauzak ziela, eta izan zen momentu bat, nolabait, eskola izteko arrisku larrian egon zena. Garai hartan, Goierriko herrien ekintza elkarte bezala zegoen, eta Baiarako 6 udaletxe die, nolabait, pixka bat beraiek lidergo hartzen dutenak, Beasain, Ordizi, Lazkao, Idiazabal, Olaberri eta Segura, jartzen die, beraien artean ados jartzen dute, nolabait eskolari babes juridiko bat emateko asmoarekin. Eta baita, 80. hamarkada bigarren zati horretan, hasiera baten ere, 4 enpresa die nolabait Goierriko herrien ekintza fundazioa parte hartzen dutenak, 6 udaletxeekin batera, eta die KAF, Indar, Letag eta Goilan talde kooperatiboa. Goilan, nolabaiteko Baiarako kooperatibak elkartzen ditune taldea jarraitzen du, izaten, eta horiek ematen diote babes juridiko bat eskolari fundazio modu batean, Goierriko herrien ekintza fundazioa. Eskolak, garai hartan, hainbat aktibitate bat zeuzken, txikiak, nolabait esateko, batez ere, importantena nolabait zan, lanbide heziketa, lanbide heziketako ikastaroak niko gogoratzen naiz, bere garaian enekin ikasitakoak, garai hartan EGB, deitzen zaion, EGB bukatzeakon, esaten zen, el que puede, y el que no, Goierri, esaten zen. Pensazatzue zenolako fama, zenolako ospea zeukan Goierriko eskola garai hartan. Grebak ziela, bestek ziela, eta, esaten izan bezala, 6 udaletxe 4 enpresak hartzen dute, sortzen dute nolabait Goierriko herrien ekintza fundazioa, y de aquellos polvos estos lodos esaten dena. En sentido positibo, nolabait esateko. Zergatik esaten dut hori? Zergatik azken batean, gaur egun hor ikusten dituzuen erakunde guztiak Goierriko eskolatik ateratako die. Goierriko herrien ekintza, Goierriko eskola, gaur egun dauzkagu 7 erakunde juridiko ezberdin. 7 nortasun juridiko diferente. 80. hamarkadan egiten da, Goierriko herrien ekintza sortu ondoren, egiten da lehenengo Baiarako plangintza estrategikoa.
han nolabait, da nolabait bultzara bat, nolabait fundazioa izanik, nolabait Bailarako garapena bultzatzeko. Bai, arlo pila bat diferentek irten ziren, eta esaten den bezala zapatero atuz zapatos, bai, hasten die Goierriko herrien ekintza, Goierriko eskolatik hasten die ateatzen erakunde berriak, bai. Lehenengoak, Ikaslan Fundazioa, ikaslan ezautzen dut danok. Gaur egun nastu egiten gara pixka bat ikaslan entzuten dugunean, eta pensatzen dugu nolabait lanbide heziketa publikoko sare bat da, eta kaso batzutan, institututa etortzen dienen, ikaslan esaten dute, eta jendean astu egiten da. Gure betiko ikaslan, esan nahi dut, bai. Nondik ateatzen da ikaslan, esaten izuen bezala, bere garaien, 80. hamarkada horretan, nahiago izan genduen Goierriko eskolan ikasleak zeozer egiten aitzea, ez jornada erdie klasean, eta gero edozein gauzatan, bai, eta, nolabait bultzatuta, Goilan Fundazioak bultzatuta, hasten geha ikaslegai praktika sobre producción real esaten dena, ikaslan eskolak zeukan tailer txiki baten eskaintzen, bai. Lana egiten genduen, kooperatibantzako batez ere, bai. Erabakitzen dugu, Ikaslan Fundazioa bertatik ateatzea. Beste fundazio berdina ateatzen dugu, berdina esaten dian, esan nahi dena da, nolabait organoak, bai, organoak berdinek die, bai. Hasieran esan dizuete 6 udaletxe eta 4 enpresa, eta momentu honetan, Goierriko herrien ekintza fundazioak dauzke, osatuta dago, sortuta berehala, Bailarako 18 udaletxeak, Goierri Bailarako 18 udaletxeak. Gaur egun dauzke 43 enpresa, bai. Orduan, azken baten, Ikaslan Fundazioa erabakitzen da ateratzea, zet ikaslanek egiten zituen lanak, ikasleke praktikak einalizateko lan horiek, lan errealak, saldu egiten zien. Eta arrazoia izan zen, batez ere, izan zen zerga kontua, bai. Erabakitzen da, eskolak zerga guztie zurrupatu egiten zuen, dana tragatzen zuen, bai. Eta ikaslanek nolabait beza deduzitu egiten zuen. Orduan, erabakitzen dugu ateratzea. Hori izan zen, lehenengo urratsa eta baita horrekin batera Goieki sortzen da. Goieki sortzen da, 80ko hamarkadan, 81, 82 inguru horretan izan zen. Hori esaten nuen, bigarren erakundea, bigarren fundazioa nola esateko. Baita, Goieki Soziedad Anonima bezala sortzen da, hirugarren erakundea, eta plan estrategiko horretan, hasten geha lantzen, pixka bat etorkizuna. Eta guri zetorkiun, tokatzen zaiun, Goierri Fundazioa, Goierriko eskola bezala, tokatzen zaiun, ze nolako eskaintza etorkizunari begira egin behar genuen. Eta nik gogoratzen naiz, baina atzo izan balitz bezala gogoratzen naiz, erabak izan ingenieritza bat eskaini bertzela. Hemengo enpresak, lanbide heziketako langileek, lanbide heziketa ikasitako langile bat zeuzkatela, baina eman behartzela beste urrat bat. Urratz teknologikoa. Eta horrek esan nahi zuena da, ingenieritza bat esaiatu behar ginela ateratzen. Zenekin, hori zan galdera, mai hartan geundenen artean, pensatu, nola dien gauzak, mai hartan geunden udaletxeak, zegoen Aristrainen gerentea garai hartan zan Juanjo Aroztegi, eta zeren kooperatibak. Hiru nolabaiteko erakunde motak, eta bakoitzak zeukan bere preferentzia. Pensau dezakezuenez, zenekin hori, nolaitu udaletxek esaten zuten, Euskal Herriko Unibertsitatea, publikoa behartzola. Kooperatibak esaten zuten, Mondragon Unibertsitatea. Eta Juanjo Aroztegi, Aristrain, esaten zuen, Unibertsitate de Navarra. Genukan plano guztia mai gainean geneuzkan. Azken batean, erabakie, nolabait, kooperatibak beraien bultzakara eman ziotelako, erabaki zen, nolabait, Mondragon Unibertsitatekin abiatzea ingenieritza. Ze ingenieritza mota? Mekanikoa, metalakin zer ikusi zeukenak, baina esaten gendu, nolabait, hiriburutan,
Eta ere ingenieritzak mota guztitakok. Orduan, guztio zer berezi eskaini beharko deu. Bai, ez dauke zentzurik enola beti hiriburutan Donosti neotea, bai, eta unibertsitate bat baino gehiago geukitzea, eta guk gauza berdine hemen Goierrin eskaintzea. Eta erabaki gendun, eskola betidanik izan da ezaguna, nolabait metalen eraldaketan, bai, eta batez ere soldaduran. Bai, batez ere soldaduran, orduan esan gendun, ingenieritza beharko du izan, mekanikan, eta teknikas de union gara hartan esaten zena, bale? Soldadura ez soldadura bakarrik, ondoren izan du bere ibilbidea eta gaur egune adesibok eta horrelako gauza pila bat dare. Orduan erabaki gendun. Aurten egingo die, 25 urte, nola eta lehenengo ikasturtea, ingenieritzako lehenengo ikasturtea, hasi ginela, 2001an. Horretarako, eraikuntza berri bat egin genuen. Bai? Eta datorren urtean, gero Pedrok esango du, baina datorren urtean, Lortekek egingo ditu 25 urte. Bai? Osea, 80garren bukaeran eta 2000 urten hasieran izan zen, nolabait bere garaien, 80garren hamarkadan plan estrategiko bitartez, ateatako erabakiak, konklusioak, deitu nahi dozen bezala, gauzatzen hasten gehala. Bai, 25 urte, badirudi demora pila bat dela, baina akordatzen naiz atzo izan balitz bezala. Horratik esan dut, txaskarrillo moduan esaten dizuet, nolabait mai hartan, ez gaur izan zen, parre egitekoa ez urrengoa izan zen. Bakoitzak bere zeari eman nahian. Bueno, baina, nolabait, ingenieritza eskaini izateko, Mondragon Unibertsitatentzako ere lehenengo urratsa izan zen, esan dut, Mondragon Unibertsitatea arrasaten zegoen, bai, beste inun ez zegoen. Orduan, beraientzako lehenengo urratsa, handik irtetzeko lehenengo aukera Goierri izan zen. Oronakok eta gauza guzti horiek ondoren izan die, bai, ondorengok izan die. Orduan, hortarako kooperatiba, beraie kooperatiba eta gau fundazioa, sortu erazi ziguten kooperatiba bat, horren lagungarri izateko. Eta sortu gendun, Goierri Goi-maila eskola, bai, Goierri Goi-mailako eskola. Tartekaritza egiten zon, nolabait Arrasate eta Mondragon Unibertsitatea eta Goierrin artean egiten zon, baina, ez zauken ez langileik, ez ezer, baina kooperatiba sortu behar izan gendun. Ikusetzak ez goaz, bi fundazio, Goieki, Sociedad Anonima, eta kooperatiba bat, Goierri Goi-mailako eskola. Zer esan dizuete, gogoratuko zatez, zer esan dizuetan teknikas de unión, bai? Hori, gure berezitasuna beti hori izan dela. Cambiamos por fin de registro, ordu arte danak goi, ez dakiz zer, goi, eta atzekaldetik nahi ez duna jarri, bai? Eta erabakitzen dugu, kooperatiba berri bat ateatzea Lortek izenarekin. Lortek, lotura teknikak. Teknikas de unión, esaten genuena, bai? En fin, Lortek ateratzen da baita, esaten izuen bezala, ja bagoaz, enola baita, bi kooperatiba, bi fundazio eta soziade anonimo bat, bale? Goiekik berak, gainea, bere garapenean, nolabait, sortzen du baita Goitur. Goitur baita, udaletxeko osatutakoa, baina baita soziad limitada. Eta azkenik, azkeneko urte hauetan eate dugune gauza, ustez, bere txina, bintzete, ondo eroidena da Goierri balei. Horre ere, balei atzakaldetik, baina goi aurrekaldetik. Hori ez dugu ahaztutzen, eta zorionez. Bai, ikus dezakezuenez, gaur egun, berrikuntza poloa osatzen duten erakunde guztiak bertan dauzkagu, hori ikusi ditzazkatu. Bai, horre hemen ezkerretik hasten malimagea, ezkerren daukezuen lehenengo eraikuntza da Goieki. Bai, bigarrena Lortek. Eta hor eskubian azaltzen dien lauiek die Goierriko eskola, nola esateko. Bai, Goierriko eskola, zera baten 2001 esaten izuen, nolabait, ingeniaritza lehenengo ikasturtea inauguratu genuela, baino horrek nolabait eraikuntza berri bat egitea zehatu zigun, behartu zigun. Gaur egun, ingeniaritzako ikasketa guztiak horre nolabait ertza egiten duen eraikuntza, laugarren eraikuntza deitzen diogun horretan gaude. Bueno,
Baita ere, denboran poderioen, 2008 inguru horretan, horre ja, berrikuntza polo bezala sortu gendun, eta izan zen momentu bat nun, fundaziotik, terreno erosketa potente bat aurrea eman gendun. Gaur egun, esan genezake inguru horretan, dauzkaguela gondioa, beste terreno pila bat, nun, etorkizunari begira, egon daitezken proiektu berriak ateratzeko. Osea, toki aldetik, urrengo proiektuak ez lukete arazorik eduki behar. Hemendik kanpo gelditzen dien 7 erakunde horietatik, hemen azaltzen ez dienak, alde batetik Goitur izango litzeke, Ordizin kaskon dago, eta Ikaslan. Ikaslan dago Mailuz poligonoan. Orduan, ikus dezakezuenez, esaten izan bezala, 7 erakunde, sorrera bakar batetik, Goierriko eskola sorreratik. Orduan, gero, ja, Ikerrek eta Pedrok itzengo due beraien kontui buruz. Herri baten nortasuna elementu ezberdin askoren batura da. Ohiturek, hizkuntzak, paisaiak denak du eragina. Bailara baten nortasuna ere antzera eraikitzen da, baina herri ezberdinen arteko elkarlanak aberastu egiten du garen hori. Goierrik berezitasun asko ditu, baina elkarlanerako gaitasuna da ziurrenera bailararen adierazgarri nabarmenena. 18 udalerri, 43 enpresa eta Lortek zentro teknologikoaren elkarlanarekin egiten du aurrera egunez egun Goierri eskolak. Ezberdin askoren batura da, guztion onerako ekosistema paregabea. Garai bakoitzean asmatu dugu gure enpresa eta gizartearen eskariei erantzuten, aldaketei aurrea hartuz, etorkizuna irudikatuz eta pertsonak behar bezala prestatuz. Goierri eskola martxan jarri zen garaiko errealitateak ez du zerikusirik gaurkoarekin, eta unean uneko beharrei erantzuteko eraldatu egin gara etengabe. Baina helburua beti izan da berbera, etorkizunera eramango gaituzten pertsonak ondo prestatzea. Goierriko 20.000 profesional inguruk eskolan jaso dute prestakuntza, eta harro esan dezakegu euren egiteko moduak, eginiko lanak, bailararen ongizate mailan zerikusi handia duela. Digitalizazioak errealitate berri batera ekarri gaitu. Une honetan, irudikatu ere ezin ditzakegun lanbideak sortuko dira epe laburrean, eta erronka berri baten aurrean kokatu gaitu. Nola prestatu neskamutil gazteak, hain ezberdina izango den etorkizunerako? Hoi bezala, elkarlanean, urte hauetan guztietan ikasi dugu gure gazteak prestatzen, metodologiak eguneratuz, garai bakoitzean beharrei erantzunez, beti eraldatuz, eta esperientziak ematen digun oinarria gure berme bilakatuz. Enpresa, instituzio eta zentro teknologikoekin elkarlanean, eta pertsona bakoitzaren gaitasunak landuz eta areagotuz. Edukietan oinarritutako irakaskuntza prozesuetatik, esperientzian oinarritutako ikaskuntzara salto egin dugu, eta metodologia berriak ikaskuntza espazio egokituekin uztartu ditugu. Talentua behar du Goierrik, ondo prestatutako gazteak behar dituzte gure enpresek, eta Goierri eskolak egungo eta etorkizuneko beharretara egokitutako profesionalak prestatzeko gaitasuna duela erakutsi du beti. Orain ere bai. Goierri eskola. Innovating Vocational Studies. Hemen ikusi daikezuenez, nola eskolak gaur egune daukan esparrua, lan esparrua hezkuntza esan dugu lehen, eta gure harremanak nola esateko Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailekin, esan genezake kasi euneko aktibidadearen euneko 80% nola hezkuntza izango dela. Eta, diputazioekin ere gauzatxo batzuk egiten ditugu. Azken baten, gure arteko harremanak okerrago izan ditugu, bai? Zati, azken baten hainbeste erakunden artean, batek pentsatzen du besteen gauzatan pixka bat muturre sartzen malin badet, eta ez, esan nahi lehialki jokatzen nahi geha, beti danik, esan dezaket, bai? Eta hor ikusi dezakezuenez dauzkagu enpresakin harremanak, bai, Goierriko eskola, alde batetik, Goieki eta Goierri balei. Hiru erakunden artean jarraitzen dugu nolabait enpresakin lankidetza lan hoiek.
Ikerkuntza, Mondragon Unibertsitatea, Lortek eta Goierri Eskola. Eta formazioa, Goierriko Eskola, Mondragon Unibertsitatea eta ikasan. Olen sandet, ikasanetik gaur pasatzen die gaur egun duala deitzen zaion praktikak edo 130 bat ikasle urtero pasatzen die eta urtero berritu egiten die ikasle guztiak. Hori pentsatu daikezue, ez dela erresa, nolabait enpresak punta-puntako Goierriko enpresagai, nolabait lanak egitea, kalitatez urtero langileak akotxon arten aldatuz, bai? Baina, bueno, hori da gure eginkizuna eta ikasleak dira nolabait importantenak. Ja, pixkat, bukatzeko, nealdetik, ikasle kopuruak, bai? Alde batetik daukagu batxillergoan dauzkegu 200 bat ikasle, hasierako lanbide heziketa, dakizuenez, nolabait DBH, derrigorrezko bigarren hezkuntza gainditu ez dutenentzako bideratuta dago. Bai, hor dauzkagu 116 ikasle. Bai, lanbide heziketan, hortxe gabiltza, eusten, datorren urtean eusten diogun baita, 526 ikasle izan genituen aurreko ikasturtean, eta azkeneko honetan 522. Bai, ingenieritzan aldiz, 165 dauzkagu. Orduan, hasiera hori, aurten ere, nolabait Mondragon Unibertsitatekin adostu dugu, datorren ikasturteari begira, nolabait oronan ematen hasiko die mekatronika ingenieritza, eta batxillergotik ingenieritzara pasatu dien ikasleak, nolabait han ez dauzkate tailerrak eta Goierriko Eskolan egingo dituzte nolabait tailerreko edo gaiek. Osea, izango da urrats bat gehiago, nolabait gure ingenieritzaz gain, beste urrats bat ematen du mekatronika kontu horretan, hori ikusi daikezuen bezala. Bestelako formazioa 339 ikasle, guztira egunero Goierriko Eskolatik pasatzen dira, 1.300 ikasle inguru. Hori ere, diputazioa lapurtu diogu, kakotxon artean, gora dijon rotonda hori berritzea, eta aurten gauzatzeko modue daukagun. Baita, Eusko Jaurlaritzakin batera, nolabait hor ikusi ditzaizketzue, Red Vasca de Ciencia y Tecnología e Innovación sartuta gaude, lanbidekin nolabait ikastarok ematen ditugu, ez ikastaroz, langabetuei zuzendutako ikastaroz aparte, gea orientabide zentrua, eta enplegu zentrua. Esan genezake, kasi, langabezindaren gehi antxonak, baiarako, langabezindaren ikasle gehi antxonak eskolatik pasatzen dira ikastarok egiteko, eta gero beraien insertzio planak egina alizateko. Eta, ja pixka bat amaitzeko, berehalako erronkak. Atzarritarren integrazioa. Askotan esaten dugu, langileek ez da hola, ez dakiz zer, bakinor, etorkinen gai hau, aspaldidanik mai gainen dagoen kontu bat da. Eta guri gertatzen zaiguna da, nolabait, etorkinak nolabait ikastaro bat egitea etortzen mani badie, langabetuen bideratuta ikastaro bat egitea etortzen mani badie, horiek behar dutena da dirua. Orduan, egozkin lan txiki, irten ezkeo, ikasketak utzi egiten dituzte. Orduan, kaso honetan, aigea, Kutxa Fundazioari aurkeztu dugu proiektu integratu bat. Maizpideekin, egoiekikin, pixka bat ez bakarrik formakuntza, baizik ibilbide guztie harrapatzen duen 3 urtetako plan bat prestatzen aigea. Langile belaunaldien errelebo arazoak hori bat atorkiu. Momentun mai gainen dago. Gu, ni bezalako, kasi baby boom garaieko geanak, berehala jubilatzen hasiko gea. Eta jendea, betik datorren jendea, ez da nahiko, nolabait, jubilazio, osasuntsun batea pasatzen geanan tokia okupatzeko. Hori da, hemen batez ere, enpresa txikiak izango dute arazori. Zergatik txikiak, zati, handiak, eskaintza bat egiten malima dute, esate bateako, kaf. Eskaintza bat egiten du, zer egiten dute. Enpresa txikitan lan egiten dutenak, danak, kafea saiatzen dia juten. Eta txikiak dia, gelditzen dienak, pixka bat, eskumotz. Orduan,
hori ere, bueno, aspaldi denek, ja badie urte batzuk, nolabait, sakanatik ikasek ekartzen hasita gaudela. Hor ikusi duzuen kopuru horietatik, bai, sakanatik egunero 3 autobuskara etortzen die, ikaslek, nolabait, bueno, zeukaten aukera zan, Altsasua jun, lanbide heziketa ikastea, edo bestela Iruña jutea, bai. Nolabait, bueno, marketing kanpaina bat azkeneko urtetan oso potentea indeu, eta esaten dizuen bezala, 150 ikasle, batxillergora asko eta asko etortzen dira, eta ziklo formatibok osatzea bertakoak dira, bai. Eta gaina, bueno, Eusko Jaurlaritzakin negoziatu gendun, eta, alde hortatik Eusko Jaurlaritzak onartu zigun ezea bat, batxillergoko hildo berri bat eskaintzea, bai. Jaiotza tasa jetxiera, guain arte lehen esaten izuen bezala tope-topen gaude, bai. Baina urte gutxi barru, ja ikusten nahi geha, behetik entatutzen ikasle kopuruak, gero ez da txikiko direla, eta horrek bere efektua izango dugu, urrengo urtetan, gainberaka da. Hainbat zentru, nolabait, adin txikikoenak, taldek geisten nahi die, zentruak beraiek isten hasitatare, bai. Horrek bere eragina izango du etorkizunari begira. Eta baiaren izaera industrialaren mantentzea eta Goierri berrikuntza gunea honen bultzatzaile izatea. Goierri baiarantzako aberastasuna, ongizatea eta garapena, azken baten lortu alizateko. Nealdetik, gero, ez dakite galderak nola dauzketzun planteatuta, guaina, bukaeran. Bukaeran, de acuerdo. Orduan, Iker, nahi zuen. Argazki hau da gaur egungoa. Ez dakit ezagutzen dezuen, zatik ez balin bazea ontza juten da sartzen, kanpotik ez da ikusten. Kanpotik agian ikusten da unibertsitateko lehenengo eraikin hori, baina beste guztiak ez da ikusten. Gaur egun, kalkulo batzuk azkarrak eginda, 300 bat pertsona gaude lanean hemen. Bai eskola, bai lortek, bai goieki, eta bertan ere enpresa asko daude kokatuta. Oain ikusiko dugu pixkat, nola poliki-poliki Goierri eskolatik sortzen den proiektu bat, gaur egun, zer nolako ekosistema aberatsa daukagun, Goierrin, askotan ezagutze ez dana, kanpotik etortzen zaizkiu. Jende pilo bat, bertara, Kataluniatik, baita ere Madrildik, guain datozkiu Argentinatik ere, talde bat, gure enpresa sarea, eskola, zentro teknologikoa, garapen agentzia, gure artean daukagun elkarlan sare hori ondo ezagutzea, eta askotan bertakoek ez dugu ezagutzen, ez? Datu batzuk Goierri gaur egun zer dan, lehen aipatu do nundi gato zen, baina gaur egun gaude Goierri osatzen dugun 18 herri, 45.000 biztanletik gora, 45.000 eta 200, horlako zerbait geha gaur egun. Daukagun berezitasuna eta orain orkestrak egin du azken azterketa bat, eta geha Euskadi mailan, erkidego mailan, enplegu industrial gehien daukan eskualdea, 40%, enplegu guztiaren erdia, oraindik, Goierrin industrian dago, industria metal mekanikoa, dakizuen bezala, eta berezitasunare bada, 18 enpresa traktora ditugula, eta 220 enpresa txiki eta ertain. Neurri handi baten, handi hauentzat lanean ari dianak etengabe. Hau da gaur egungo argazkia, eta lehen Carlosek aipatu digu nundi gatozen. Goitik kokatzen balin badegu, Goierri berrikuntza gunea, justu Goierri erdi parte hortan gelditzen da. Beasain, Ordizi, Lazkau, terrenoak ordizikoa dira, baina esango genduke kaf bezala, hor, 3 herrin arten moitzen gehala, eta, ampliatu honetan ikusten da, nola orain dela 25 bat urte, bakarrik eskubi parteko eraikinak zeudela, Goierri eskola. Eta hor hasi zian beste eskolako 2 eraikinak egiten. Baina ezkerrekoa, zelai batzan eta inguruan dauden beste
zelai guztiak, hori zan garai hartan zegoen errealidadea. Zenbaki batzuk atera nahi izan ditut zehatzak. Zatik askotan esaten dugu, krisi industriala oso gogorra izatzen, baina zenbateainoko gogorra izan zen. Eta berreskuratu dut folieto bat, 1982koa. Hau da azala eta kontrazala, folieto hor dauket, norbaitek interesa bali mauka, oso interesgarria da. Eta hor azaltzen die, hamarkada horretan Goierrin itxizian enpresa industrial guztik. Ez da ezer ikusten. Gaizki eskaneatu dut eta... Baina hor azaltzen dira itxizian enpresa guztik eta gero folieto barrun azaltzen dira ereak aplikatu zituzten enpresa guztik. Adibidez, kafek erea aplikatu zuen eta 10 urtetan ia 1000 lanpostu galdu zituen bakarrik kafek. 1980tik 80. Eta guztira Goierrin 3030 lanpostu galdu zian. Honez esan nahi du, igual veteranoenak ezagutu zen duen ondo epoka haue, oso gogorra izan zala, eta ez bakarri gogorra baizik, eta aurre ikusten zan oraindik zetorrena gogorrago izango zala. Eta nik usten dut hori izan zala, Goierrin detonantea esaten da erderaz, detonante. Piskat moitu zitunak bai udalak, bai enpresak eta bai eragile sozioekonomikok zerbait egitea. Eta zerbait egitea elkarlanean. Netzako hori izan zen, asmatu zen gauzetako bat, elkarlanean egitea. Plan estrategiko bat egin zen, 1980 urtean hasi, prospektikerrekin, eta 2 urte ondoren, 1982an, bukatu zen plan hori. Eta plan horren emaitza, nagusia, zatik oso dokumentu zabala zen, Goierriren indargunea zein da? Industria da, industriaren aldeko apostu bat egin behar dugu. Eta apostu hori izan behar du benetan sendoa. Urtetan mantendu behar duguna eta dauzkagun baliabide gutxiak horretara bideratu behar dituguna. Erakunde guztiak horretara bideratu behar ditugu. Eta apostu hori aurrera eramateko, lehen esan duen bezala, beste erakunde berri bat sortu zen. Eta erabaki izan, erakunde hori publikoa izatea, Goieki da Goierriko Garapen Agentzia, 1983 garren urtean Goierri osatzen duten 18 udalerriek sortu zuten, behaiek dira oraindikan akzionistak, eta Goiekiren jarduera nagusia eta hasierakoa izan zen enpresa industrialei laguntza ematea. Hain egoera kaskarrean zeuden enpresa hoiei, lehiakorrak izateko, egin behartzien ekintzak eta egin behartzien proiektu guztiak martxan jartzea. Hori izan zen lehenengoa. Baina ez hori bakarrik. Horretaz gain, saiatu behar gendun ekonomia dibertsifikatzen. Negozio berriak martxan jartzen, sektore guztietan, zerbitzuetan, merkataritzan, turismoa sektore ekonomiko berri bat bezala, hasi lantzen, eta gero baita ere, beste arlo askotan sartu geha azkeneko urteotan, azkenen garapen agentzia izan da, gure lurraldeak edo gure eskualdeak dituen erronkei aurre egiteko, edo zein ekintza, ingurumen aldetik, gizarte arloan dala, hainbat proiektu jarri ditugu martxan. Baina ez naiz sartuko horretan orain. Goieki eskolatik sortu zen, udalek sortu zuten, eta gure hasierak ikaslanen izan zian. Ni gogoratzen naiz Goiekin hasi nintzanen lanean, gure lehenengo kokagunea, industrialdeako ikaslanen pabelloi bat izan zen. Han hasi ginen, eta gure lehenengo lanak izan zian enpresak bisitatzea, enpresan egoera ezagutu, zer nola zeuden, zertan lagundu genezaken, eta saiatu enpresen arteko sare bat lotzen eta martxan jartzen. Urten poderioz, gure jarduera handitzen joan da, eta 2019 erabaki gendun Goierri berrikuntza gunera salto egitea. Hau, asko kostazan, batzuk ikusten zuten, beste batzuk ez, esaten zuten zertako eraikin berri bat, badaude eraikinak, zertako hasi behar deu inbertsio berriak egiten, guk ikusten gendun, enpresekin genduken harremanengatik eta martxan jartzen naizien proiektuengatik behar gendula espazio berezi bat enpresa batzuk han kokatu alizateko. Zatik, enpresa berri batzuk sortzen naizean eta askok juten zian
berrikuntza zegoen beste zonalde batzuetara. Guk proiektu asko izan genitun, gero Miramonea edo Zamudiora edo beste leku batzutara juntzianak. Orduan, lanketa desente ingen duen, zatik bisitatu genitun Espaini mailan zeuden parke teknologiko guztik, garai hartan gaina Patxi Plazaola zan, gure Goiekiko presidentea, eta berarekin eta beste eragile batzuekin parke teknologiko desberdina bisitatzen ibili ginen, ikusten zer nolako ereduak zeuden negozio berriak edo inkubategiak edo martxan jartzeko. Egia esan ez gendun aurkitu gauza hondirik, baina hasi ginen kanpon zeuden beste eredu batzuk ere aztertzen, eta azkenean diseinatu gendun eraikin hau. Eraikin hau azkenen daukeguna enpresei zuzendutako espazioak, beran ditugu hor goran dauden laborategiak edo behar dituztenak ofizina tekniko bat, gehi biltegi bat edo tailer txiki bat. Gero lehenengo solairuan bulegoak ditugu, enpresei zuzenduta, bulego txikiak, handiak, eta bigarren solairuan daude Goieki, Goitur eta Goierri Balei. Han daude gure bulegoak. Esan bezala, hasi ginen poliki-poliki 2019an, eta gaur egun ia beteta daude bulego guztiak. Enpresak etorri dira, erakarri ditugu, nik usten dut pauso garrantzitsu bat eman gendula alderdi hortatik, industrialdeatik Goierri berrikuntza gunera salto egitearekin. Gainera beharrezkoa ikusten gendun, bai eskola, unibertsitatea eta lorteketik gertu egotea. Azkenean, gure arteko sinergiak ere sortzeko aukerak errezagoak dialako. Hau azkenen zer da? Nun gauden eta zer egiten dugun. Baina guretzako garrantzitsua da nola egiten dugun. Eta nola egiten dugun hori dago oinarrituta tresna batean dela elkarlana. Guk enpresak bisitatzeko garaian betik esaten genien, zuk bakarrik daukazu erronka bat, baina erronka hori ez da zurea bakarrik. Beste enpresa askok daukazu erronka berdina. Eta zuk bakarrik dituzu baliabide batzuk, baina batera lan egiten bali mazue, beti aukera gehiago izango dituzu, lehiakorrak izan eta aurrera pausoak emateko. Orduan foro desberdinak sortu genitun, enpresa handien foroa, enpresa txikiena, eta gero eskualdeko eragile guztiekin beste foro bat. Eta hasi ginen proiektua garatzen. Elkarlanean, enpresa txikik, enpresa handiek, eskola, lortek, beste zentro teknologiko batzukin ere bai, beste unibertsitate batzukin ere bai, eta poliki-poliki ikusten genuen, proiektua garatzen, iritsi ginen, momentu konkretu baten, 25-26 proiektu martxan eukitzea enpresa guzti hauekin. Eta iritsi zen momentu bat, esaten genuen, hau beste erabateak kudeatu barra daukagu, hemen gaude, Goieki, dala erakunde publiko bat, erabakiak hartzen, enpresak nola aurrera eraman, proiektuan nola kudeatu, eta hausnarketa baten ondorioz erabaki izan aliantza bat sortzea. Aliantza hori deitu zen Goierri Balei. Goierri Balei elkarte bada, Asociación Sin Ánimo de Lucro, hasiera baten 33 enpresek emantzuten pauso aurrea, esateko, nik parte hartuko dut, elkarte horretan, 2017an sortu genuen, eta gaur egun 85 enpresa eta erakundek parte hartzen dugu Goierri Balein. Idea bat egiteko, enplegu industrialaren 80% dago ordezkatuta Goierri Baleiko enpresetan. Enpresa handienak daude eta enpresa txiki asko ere bai. Baita ere daude Goierri Fundazioa, Lortek, Goieki, erakunde guztiak. Eta guretzako pauso garrantzitsua izan zen, ez dalako bakarrik erakundea gaude enpresak egin behar dezutena hausnartzeko eta egiteko. Baizik eta enpresak ere protagonista bihurtzen dira. Zuzendaritza batzorde badago, bi enpresa traktorak eta bi enpresa txikik parte hartzen dute zuzendaritza batzorde hortan, gurekin batea, eta hor erabakitzen da, zeintzu dien etorkizuneko erronkak eta ze proiektuk garatu behar ditugun. Ez nahi sartuko zer erronkak ditugun, baina aipatu behintzet bai gainetik, Carlosek aipatu ditu batzuk, enpleguaren erronka, talentuaren erronka, esaten da bai, enplegu lehendabizi talentua erakarri behar dugu, baina gero mantendu egin behar dugu. Hor badaude beste ekimen batzuk ere hemen behasainen badago, olaranen talentu etxea bezalako ekimenak, nik usten dut oso beharrezkoak diala, enpresak benetan beharra badaukate, eta nik usten dut elkarlanean garatu beharreko proiektuak diala, eragile guztien artean. Hor dago talentuarena, digitalizazioa, dibertsifikazioa, eta gu pentsatzen dugu benetan
ekintzailetasuna, Goierri Balei elkartea berrikuntza gunean dago, eta berrikuntza guneak dauden eragile guztiekin elkarlanean ematen digu aukera erronka hoiei aurre egiteko. Bakarrik aituko bagina, eragile bakoitza oso zaila izango zen erronka guzti hoiei aurre egitea. Orduan, pentsatzen dut, hemen marraztuta dagoen berrikuntza polo honek oraindikan aurrera begira pauso asko eman beharko ditugula. Marrazki hau 2005 urten marraztu zen. Hau marraztu zen, egin zen beste plan estrategiko berri baten ondorioz, ikusten zalako etorkizunean espazioak beharko genitula enpresa horiek erakarri alizateko. Momentu horretan hau jarri zanean martxan, oraindikan ez Lortek eta ez Goieki ez geunden orain gaur egungo eraikinan. Baina ja hor marraztu genduen espazio bat, esan genduen, bueno, hemen jungo da zentro teknologikoa, 6. kasilla horretan, eta 7. jungo da inkubategi bat, edo Goieki, edo ikusiko dugu. Eta gero daudez beste espazio batzuk, gaur egun utxik daude, 5, 8, 9, 10 pagosa da, baina, bueno, momentu honetan utxik dago, eta esaten genduen, horiek izango dira espazioak, enpresak erakartzeko, oinarri teknologikoko enpresak erakarri, bertan kokatu, eta gero, urbanistikoki ere hor, etxe bizitza batzuk marraztu zian, garai hartan, eta orain egiten nahi dira. Etorkizuna ez dakigu nola hola izango den, edo beste erabatea izango den, baina oso garbi daukagu orain hasi behar degula etorkizun hori lantzen. Gaur egun daukaguna, orain dela 30 urte hasi ginen. Lehendabizi hausnartzen, plangintza bat egiten, eta gero inbertsioekin eta finantziazioekin eta aurrea egiten. Hemendik 15 urtera edo 20 urtera egongo dana, ez dakigu zer izango dan. Segurona Carlosek eta nik ja lanen ez ditu ikusiko. Igual etorriko gea hitzaldi batea eta hemen entzungo dugu. Baina garbi daukagu, hausnarketa hori orain egin beharra daukagula. Aurrikusita dago aurten Goierri Baleiren etorkizunea begira enpresekin ere hausnarketa hori martxan jartzea, eta pentsatzen dugu, hemen ikusten dugun argazki hau zabaldu egin beharko gendula, ez dakit nola, eta noa, baina, seguraski hasi beharko dugu pentsatzen, hemendik 25 urtera hau ez da nahikoa izango, eta zerbait gehiago beharko degula. Orduan, nik horrekin bukatzen dut, hau ez da inoiz amaitzen, etengabe egon behar dugu baloratzen zer egin dugun, baina ahaztu gabe nundi gatozen, ze krisitatik gatozen, eta hori berriro gertatu dezakela. Beraz lan egin behar dugu hori ez gertatzeko, eta etorkizunean, hemen daukagun irudi hau zabaltzeko, eta ez dakit, zer izango dugun, baina guain gaztenari utziko diogu hitza, beak bukatzeko, eta beak igual esango digu zer euki dezakegun etorkizunean berrikuntza polo honetan. Vale. Lehenik eta behin baita ere eskerrik asko, lehen nizkata osatzen dezuten talde eta pertsona guzti hori, eta lehen Jose Luisekin ari nintzen nizketan, eta uste, 3. aldia da holtzara etortzen naizela, holako ekitadi batetara, baina batzuk igual aspertuta egongo zareten erorpegitaz, baina espero dut gaur ere zerbait dersgarria erakustea. Lorteketik nator, Lortekeko zuzendari nagusia, eta hor esaten duen bezala, gaude baita ere integratuta berretea deitzen den aliantza, Euskal Herrin, zentru teknologikoak osatzen dugun aliantza baten. Gaur egun zer da Lortek? Nahi gustatzen zait esatea, Lortek pertsona baten proiektu kooperatiboa dela. Horra saltzen gara, gehienak, gaur egun Lorteken gaudenok, hor jartzen du 100 pertsonatara eta 10 milioi eurotara iritsi nahi deula. Hori da, justu lehen Ikerrek esaten zuen, guk gure hausnarketa estrategikoa pasaren urten egin dugu, eta horrea iritsi nahi dugu. Gaur egun, gutxi gora bera, gero ikusiko duzue, 80 pertsona gaude, eta 8 milioi inguruan, eta gure
ametsa da, hurrengo 4 urtetan, horretara iristea. Carlosek esan duen bezala, azkenen Lortek sortu zen, baitare, kooperatiba eta baitare Goierri Fundazioak egindako hausnarketa batetatik, eta orain dela 24 urten, enpresa eta kooperatiba batzuk, beraien artean adostu zuten proiektu batetik. Hemen agertzen dira, gaur egun, gure kooperatibaren bazkideak diran enpresa batzuk. Hoien artean, Beasaingo CAF, Olaberriko ArcelorMittal, Ordiziko Orkli, Legorretako Eredu eta Ederfield, Idiazalgo Ampo, Maiabiako Orbea eta gaur arrasaten dagoen Dikar kooperatiba. Eta bestaldetik, Goierri Fundazio bera, Mondragon Korporazioa, Mondragon Unibertsitatea eta Goilan dala Goierriko kooperatiban elkarte bat. Lortek, Ordizin gaude, Ordizin daukagu gure egoitza nagusia, Goierriko berrikuntza gunean, baino azkeneko 2 urtetan baita ere jauzia eman dugu Goierritik kanpora. Gure estrategia, 100 pertsonatara iristeko, nahi dugu gure bezeroen gertutasuna hori bermatzea, eta horretarako pasaden urten Bilbon ireki genuen gure lehenengo egoitza, eta baita ere Miramoneko parki teknologikoan beste egoitza bat baita ere badaukagu. Orduan, Goierrin jarraitzen dugu gure lan gehiena egiten, baino baita ere Goierritik kanpora baita ere salto egiteko estrategia martxan badaukagu. Hemen erakusten dizuet, azkeneko urtetan jarraitu izan ditugun mugarri garrantzitsuenak gure ibilbidean. Carlosek esan duen bezala, Lortek gure hastapenak 2002 hasi ziren, datorren urtean 25 urte egingo ditugu, alegia. Eta, aitzindariak izan ginen lehenengo urteetan, bai Euskadi mailan eta baita ere estatu mailan, honea ekartzen teknologia berezi batzuk. Beraien artean friction stir welding deitzen dana, soldatzeko prozesu oso berezi bat, eta baita ere fabrikazio gehigarria, eta alegia Goierri eskolakin baita ere elkarrekin lortu genduen subentzio, Kutxa Fundaziotik lortu genduen subentzio baten ondorioz. 2012 hasi eduki genduen gure egoitza berria, kostai egin zitzaigun baita ere, beste mugarri hori amesten genuena 2005 urtean, hori 2012 lortu genuen, eta azkeneko urtetan hor azaltzen diran Lorteke Mobility, Smart Lab eta Zirkle bezalako inbertsio estrategikoan martxan jarri izan ditugu, eta horrek lagundu digu gero ikusiko dezuen bezala, azken urtetan izan dugun hazkundea lortzen. Orain nun gaude, baita ere erlazionatuta dago 2005 eta 2005 pentsatzen genduen estrategiarekin enpresa berriak sortzen. Eta azkeneko 2 urtetan startup edo enpresa teknologian oinarrituta dauden 2 enpresa sortu ditugu, bata SIAPS deitzen dana, eta bestea SIAUEL, eta gerosiago esplikatuko dizuet zertan edo zer egiten ari gean enpresa horiekin. Hauek die gure 2025ko zenbakiak, esan horreratu dizuedan bezala, ia 80 pertsona, eta gainera nahiko orekatuta emakume eta gizonen artean. Izan ere, askotan, Europara juten garenean eta olako portzentaiak erakusten ditugunean, salbuespen bat bezala hartzen dira, beste zentru teknologikoan eta batipat soldaduran eta metalean oinarrituta dauden zentru teknologikoan gureak bezalakoa emakumeen portzentaia normalean asko txikiagoa da. Orduan, gure kasun, gutxi falta zaigu oreka hori lortzeko, baino portzentaiak nahiko orekatuta daude jadanik. Pertsonaien artean, 25% baino gehiago doktoretza daukagu, eta 60% graduatuak dira, bai matematikoak, fisikoak, informatikoak, eta olako graduak. Pasaden urtean, lehendabizi, 8 milioitik gorako sarrerak eduki genitun, horietatik 47% enpresekin ikerketa eta garapen proiektuei esker
eta 53a azkenean subentzio bidez eta entitate desberdinetatik lortu genduen subentzioei esker. Lortek hasten ari dan proiektu bada, 24 urte ditugu, baina urtez urte gure mugak eta gure helburuak betetzen ari gara, eta hor ikusten dezuen bezala, azkeneko 4-5 urtetan, urtero 6% batazbesteko hazkundea lortu dugu, eta hori esan nahi du, esan bezala proiektu honek etorkizuna duela, eta jarraituko dugula hazkunde hori bermatzen, edo behintzat saiatzen. Zeinentzako egiten dugu lan, hemen asaltzen dira enpresa batzuk, zeintzu dien gure bezerok, eta horien artean enpresa handik, baina baita ere enpresa txiki eta ertain asko. Asko Euskal Herrikoak, baina baita ere estatu mailan bezero batzu ditugu, eta baita ere Europa mailan baita ere bezero batzukin ari gara lanen. Hemen hobeto asaltzen da, nondik datozen gure sarrerak enpresekin ditugun ikerketa proiektuetik, 100% Gipuzkoan kokatuta dauden enpresetatik, eta esan bezala Bizkaian 17% Bilbon gure sedea berri irekitzearen estrategiaren barruan dago Bizkaian hastea, eta beste portzentaiak. Juten baldin bagea enpresa motatara, bi eren enpresa handikin lan egiten dugu, eta eren bat enpresa ertaina eta txikiekin. Ze sektoretan gaude? Sektore ezberdinetan gaude, transferentzia eta ikerketa egiten, baino gure hausnarketa estrategikoaren ondorioz definitu ditugu 6 sektore guretzako estrategikoak direnak. Energia, mugikortasun jasangarria, eta horretan bai automozioa eta bai ferrokarria sartzen dugu, aeroespaziala, eraikuntza industrializatuta, metalurgia eta aplikazio dualak. Hau da, seguridadekin erlazionatuta dauden aplikazioak. Igual, hobeto asaltzen du, hurrengo bideoak gaur egun Lortek zer dan. En 2002 nace Lortek, un centro tecnológico con vocación industrial con sede en Goierri, Donostia y Bilbao. Formamos parte del ecosistema Mondragón y del BRTA. Hacemos que las cosas sucedan. Generamos soluciones innovadoras en la digitalización de procesos de fabricación para transformar el tejido industrial. Tecnología con propósito. Exacto. Tecnología con propósito y resultados con impacto. Smart Lab es el cerebro de la fábrica inteligente. Robótica, cuántica, fotónica e inteligencia artificial generativa, sistemas de fabricación digitales e inspección digital. Smart Lab es el corazón de nuestras soluciones digitales. Fabricación aditiva, gran formato y procesos de reparación. La célula Circle. Reparación inteligente, tecnologías aditivas. Materiales y procesos de fabricación sostenibles. Tecnologías de unión inteligentes. E-mobility. Baterías, almacenamiento de energía y electromovilidad sin límites. Nuevos combustibles sostenibles. Servicios tecnológicos, ensayos y análisis de materiales. Impulsamos sectores clave. Automoción, aeroespacial, movilidad sostenible, construcción industrializada, energía y metalurgia. Sectores que mueven el mundo. Pero detrás de cada máquina siempre hay personas. Personas comprometidas que lideran y construyen el futuro en un entorno de confianza y cooperativo. Un equipo multidisciplinar que aprende, enseña y evoluciona. Nos alineamos con los objetivos de desarrollo sostenible, porque el futuro no se predice, se construye.
Somos parte de la evolución industrial y este nuevo camino nos abre un futuro más inteligente, más sostenible y más humano, para llegar a ser un centro tecnológico líder en el desarrollo de soluciones innovadoras en fabricación digital e inteligente para procesos de unión, fabricación aditiva e inspección. Lortec. Smart Tech for Future. Gure marketingeko taldea baitaren nahiko berritzailea da, ikusi dezakezuten ez, bale? Orain pixkat, esplikatuko dizuet, sortu berri ditugun bi enpresen jarduerak, bale? Ezan bezala, aurreko 2 urtetan, 2 startup sortu ditugu, bale? Egia da, asmoa dela, ez? Baitaren enpresa berritzaileak gure polo teknologikoan eukitzea, gure berrikuntza gunean, baina, kosta egiten zaigu baita ere, promotorea, goierritarrak eukitzea, eta kasu honetan, 2 promotoreak bizkaitarrak die, eta, guain arte lortu dugu hemen kokatzea enpresa hauek, baina etorkizuna begira, ikusi behar dugu nun kokatuko diran, bale? Lehenengoa da SIAPS, bale? SIAPS, IA horrek esan nahi du adimen artifiziala, bale? Eta enpresa honetan, Lorteken garatutako teknologietatik, soluzio komertzial bat sortu dugu. Inspekzioa egiteko. Hor esaten duen bezala, adituak gara enpresa honetan, inspekzio sistemak garatzen, bale? Eta gaur egun pertsona batek, era manual baten egiten duen inspekzioa, bai azalerena, produktu desberdinak, bale? Produktu metalikoak eta baita ere beste material desberdinetaz egindako produktuak, sistema automatiko baten bidez, adimen artifizialak, esatea, nun dagoen akatsa eta bera bakarrik entrenatuta gero, identifikatzea defektu desberdinak. Eta esan bezala, kokatu daiteke edozein tokitan, eta gure sistemak adimen artifiziala erabilita, badaki bera bakarrik ikusten. Proiektu hau 2024an sortu gendun, eta lehenengo salmentak eta bezeroak eukitzen ari gara, eta zabaltze fasean dago proiektu hau. Bigarrena da SIAUEL, IAk baita ere dauke, hau da adimen artifiziala, eta kasu honetan erabiltzen nahi gara beste sensore bat, laser bat, soldaduraren gainetik juteko, eta hartzen ditugun inspekzio baloreietatik eta baita ere soldadura egiten den heinean harrapatzen ditugun datutatik, eta horretarako IoT plataforma badaukagu, hori nahastuta, bermatu dezakegu edo esan dezakegu soldadura batek bai kanpokaldean edo barrukaldean akatsen bat dauken bai edo ez. Eta, azalerekoak badaude beste soluzio komertzialak, baina barrukaldean esatea soldadura bat ondo dagoen edo ez, mundu mailan ez daude gure bezalako soluziorik. Orduan, orain justu promotorea sartu zen urtarrilan, eta ari gara, lehenengo kontrasteak egiten enpresekin, ikusteko salmentak eukitzeko eta enpresa hori hasteko aukera baditugun bai edo ez. Ezan bezala 2025 sortu genuen, eta bi ekimen hauek baita ere gure misioarekin erlazionatuta daude. Gure almenak eta gure misioa da nolabaiteko ezagutza sortzea eta gero trasladatzea, bai ja martxan dauden enpresetara edo enpresa berrien sorkuntzaren ondorioz. Zeintzuk diran gure erronkak? Zentru teknologiko kooperatibo liderra eta espezializatuta izaten jarraitzea, eta gaur egun nik uste Euskal Herri mailan batipat ezaguna garela lotura teknologietan, fabrikazio gehigarrian eta inspekzioan espezialituta gaudelako, eta gure helburuak datozen urterako horretan jarraitzea izango da. Bigarrena da Euskal Industriara transferitu daitezkeen teknologia eta irtenbide berritzaileak garatzea. Talentua, lehen baita ere Ikerrek aipatu du, hurrengo urtetan 12 bat pertsona kontratatu behar ditugu. Eta ez da erraza, gaztek, askok, irakasle bezala eritu nahi direlako, edo enpresa honditara ju nahi dutelako. Galdetzen baldin badego goierrin dauden gaztei,
horiek izango die segurazki, beraien aukera eta beraien nahiak. Orduan, erakarri behar ditugu, ikusi dezuen bezalako lanea. Bideoan azaldudan egiten dugun lana eta daukegun baliabideak, nola baite gazteei erakutsi eta aber lortzen dugun erakartzea gure proiektura. Guretzako baita ere erronka handia izango da multi-egoitza edo multisede kudeaketa, orain arte bakarrik Ordizi ingeren, baino Bilboko egoitza eta Donostiakoa eta aukera baita ere berriak ikusten nahi gea, hori kudeatzea baita ere erronka izango da. Eta azkena baino ziurazki guretzako garrantzitsuena teknologia berriak azkar ezartzea. Gaur egun, azkeneko 5 urtetan, teknologiak daude ritmo oso azkar batean aldatzen. Eta inpaktua eta eragina oso azkar eukitzen nahi die, adibidez, adimen artifiziala, kuantika, zibersegurtasuna edo fotonika. Orduan, zentru teknologiko bezala, gurea izan behar da, teknologia hauetan oso azkar probatzea, ekartzea, adituak teknologia horiekin landu dezaketenak, lan egin dezaketenak ekartzea, eta lehen mailako soluzioak eta irtenbideak eta aplikazioak garatzea. Eta horren arira, ekarri dut kuantikan, ze egiten dugun. Carlosek esan zidan, mesedez, ez sartu adimen artifizialarekin, ez kuantikarekin, bestela galduko dut. Orduan, oain, arretaz, Orduan, esplikatuko dizuet, zer egiten nahi gehan kuantikan. Hemen jartzen duten bezala, lorteken, oain dela 3 urte hasi ginen kuantikan. Eta ordutik, 6 proiektu desberdinak garatu ditugu, eta gaur egun 7 pertsona ditugu kuantikan lanen ari dienak. Hemen azaltzen da, 4 teknologia desberdinekin ari lanen, lehenengoa da Tensor Networks, hau da teknologia bat, deep learning, hau da, nola zaten da, machine learning, nola baiteko adimen artifiziala erabiltzen duten modelua konprimitzeko, Orduan, aprendizaje profundo esaten dena, Orduan, teknologia hori erabiltzen nahi gea, modelu efizienteagoak egiteko. Baita ere, quantum machine learning erabiltzen nahi gea, hau da, kuantikoan oinarritzen diren machine learningeko soluzioak probatzen eta garatzen. Aurten, pasaden urte bukaeran, Kixote proiektua lortu dugu, eta horretan sartuko gea sensorika kuantikan, lehen da biziz, hau da, aurten hasten dugun baita ere ibilbide berri bat, eta 2024tik aurrera baita ere optimizazioan landu dugu. Baskiun gaude, eta horrek esan nahi du IBM-ko ordenagailu kuantikoa erabiltzeko aukera daukagula, egunero berrietan azaltzen den ordenagadore kuantiko hori, orain arte 80 milioi euroko inbertsioa izan dana, eta asmoa da 153 milioi eurotakoa izatea, gutxi gora bera CAF bezalako enpresa batek urte baten dauken benefizioa, horren kostea aurreikusita dago inbertitzea horrelako ordenagailuan. Eta zan bezala, gu barrun egoteko eta probatzeko aukera daukegu, baita ere ekosistema horretan gaudelako. Oso azkar kuantikako 3 kontzeptuk. Hobeto ulertzeko zer egiten nahi gehan. Esan bezala, Tensor Networks eta erabiltzen nahi geha deep learningeko sare neuronalak konprimitzeko. Azken fina zer da sare neuronal bat? Azken finan da gure burmuinean edo garunean daukegun zelulak bezala. Guain ez ateratzen neuronak bezala, hori da, neuronak bezala. Orduan, neuronak konektatuta daude beraien artean. Eta horri esker, gure almena da, gure burbuina daukenak. Orduan, gu kapetan organizatzen ditugu, antolatzen ditugu, eta beraien arteko dependentziak definitzen ditugu. Orduan, normalean eskalar edo vektore batekin egiten dugu. Hau da,
zenbaki batekin edo zenbaki lerro batekin. Baina okera dago, hoien arteko dependentziak matriz, bide, irude edo multzo bateko matrizekin egitea. Orduan, honetara pasatzen baldin bagea, martxan jarri ditzazkegu kuantikan oinarrituta dauden gauzak. Hau da, superposizioa, entrelazamiento eta interferentzia. Hauek die, kuantikan erabiltzen dien kontzeptuan. Superposizioa zer esan nahi du? Zenbaki horiek, nahiz da urrutin egon, batek alditzen baldin badu, bestea ere aldatuko da. Ados? Edo ez, barkatu, superposizioa da, bi egoera auki dezakeela. Hobeto esan da. Gaur arte, bits guztia daukate edo 0 edo 1. Eta propietate honekin, superposizioa, variable batek egon daiteke estadu desberdinetan. Orduan, hori lortu dezakegu tensorrak erabiltzen. Bigarrena da, entrelazamendua, lehen esplikatzen nuena. Naiz da urruti egon, adibidez, fotoi entrelazatuak, bat hemen egon daiteke eta beste bat bidali dezakezu espaziora, eta aldatzen baldin bada baten egoera, besteak baita ere aldatzen du. Orduan, hori, kontzeptu hori erabiltzen dugu tensor network horretan. Eta hirugarrena da interferentzia. Hau da, bien artean baita ere, nola baita esateko, bi balore horien artean, beraien artean edo sumatu, gehitu, edo gutxitu dezakete efektua. Orduan, beraien artean definitzen ditugun erlazio matematikon bidez, olako gauza garatu ditzazkegu, eta horrela eginda, garatzen ditugun modeluak pisuz asko gutxigo daukate, eta oskoz efizienteagoak die. Edo gutxienez hori esaten digute. Orduan, guk probatu ditugu, lehen ikusi duzuen imaginetan, era automatiko baten, gauzak identifikatzeko, defektuak identifikatzeko. Eta ikusi dugu, CPU eta GPU zea desberdinetan, ordenagailu desberdinetan, ze inpaktua dauken horrelako modeluak erabiltzea. Hau da, tensor networks edo kuantikako kontzeptuan oinarrituta dauden modeluak eta algoritmoak erabiltzea. Eta ikusi dezakezuenez, kasu batzutan abiadura asko handitzen da, bestetan hainbeste, GPU-ra pasatzen baldin bagea, GPU da prozesadore berezi batzuk, nukleo desberdinekin eta paraleloki ariketa asko egiteko gaitasunarekin. Orduan, horrekin ez da hainbeste antzematen. Eta gero baita ere, eragina handia dauke, ze behiratzen nahi gean. Adibidez, hau da, irudi arruntarekin, baina termografiekin egiten baldin badago, hor bai ikusten dugu, denbora behar deguna modeluak erantzun bat lortzeko, bi bider murrizten da denbora hori, eta baita ere, ordenagailuak kontsumitzen dugun memoria, hiru bider gutxitzeko ahalmena daukagu. Hau da, adibide praktiko bat, kuantikako modeluak zer eman dezaketen. Beste eredua eta askena, Carlos, urduriez jarri. No me he enterado de algo. Erabiltzen nahi geha, QAUA dan algoritmo bat, algoritmo batzuk, nahiz eta kuantikoak izan, libreriak daude eta edonorrek hartu ditzazke eta probatu. Orduan, gure kasun, probatzen nahi geha, fabrikazio gehigarrin bidez definitzeko gure roboten trajektoriak. Hemen dago adibidez irudi bat, eta gure robota jun behar du barrutik hau dana osatzen. Orduan, erabiltzen dugu algoritmo hau, erabiltzen dela travel salesman ariketarako. Orduan, hau zer da, komertzial batek hiri askotatik pasatu behar baldin badu, ze ordenean jun behar du alik eta askarren egiteko. Orduan, kontzeptu hori erabiltzen, aigea aplikatzen fabrikazio gehigarriko kontzeptuetara. Zer ikusi dugu? Puntu desberdinetik pasatu behar denean, oso puntu gutxi baldin badie, ordenagailu kuantikoak
gai die hori kalkulatzeko. Baina gure kasun milaka puntu ditugu. Orduan, gaur egun Donostian dagoen ordenagailua, 156 kubi dituna, oraindik ez da gai, gure bezalako problema bati erantzuna emateko. Orduan, ari gara, eta etorkizunaz ari ginen hitz egiten, eta ziur gaude kuantika, eta bai CPU, GPU eta ordenagailu kuantiko bidez, eta hoien nahasketaren bitartez, etorkizuneko problemak eta arazoak ikertzeko eta lantzeko aukera eukiko degula, eta hortan egongo da lagakoa, ez? Teknologia desberdinen, baturan eta elkarlanan, bale? Eta ja azkenik, ez? Berriro bueltatzen zeintzu die etorkizuneko erronkak, Eusko Jaurlaritzak esaten digu, ez? Gure industria, eduki behar degula industria gehiago, hobeagoa, eta isuri gutxiago. Orduan hori da markatzen diguten bidea. Eta azken finean zertarako, gure seme-alaben nahiak asetzen dituen eta beren potentziala guztiz garatzen utziko dizkien enplegu egonkor eta ondo ordainduak sortzeko oinarriak ezartzeko. Hau da azken finean, bermatu behar deguna, Ikerrek esan digu lehen, 80. hamarkadan ze zailtasunak egon ziren, eta hau lantzen, espero dugu, etorkizuna oparo izatea, Goierrin ere, eta horretarako gaude, ez? Eta, hori aipatzeko baita ere, berrikuntzagunea, Goierriko berrikuntzagunean, azkenean, daukagu formazioa, gazteak formatzeko, daukagu enpresa berriak sortzeko aukerak, daukagu ikerkuntza eguteko, orduan, nik uste, izugarrizko eta paregabeko ekosistema daukegula, Goierriko etorkizuna eta gure seme-alaben etorkizuna bermatzeko. Orduan, guazen aurrera, bale? Mila esker. Orain galderan txanda. Hor ditugu hiruak, beraz, edozinei egiteko aukerakin. Nik hirurei zuzendutako galdera, nola da zuen arteko elkarlana edo nolakoak dira zuen arteko harremanak edo zertan gauzatzen diren? Ez dakit. Horren beharrik ez dauket, A ber, ni bueltatu nintzenen, esan dut, lehendik ere elkarlana bat zegoen, bai, baina, hemen de los viejos del lugar gelditzen dena da Iker, bai. Esan dut, hiru erakundek sortu ondoren, ni izan ditzen urrena, ni ordezkatu non ineki, eta zu ordezkatu zendun ezea. Baina gure arteko harremana da, hilen behin, 2 hilabetetik behin jartzen ditugu eskuarten dauzkagun gauzak, eta proiektuak ikusten mali baitu, bakoitze biltzen gea begiratzen gure esparruan, esan dut, eskolan, lehen komentatzen duena, kutxa, fundazioak atatzen dituen gauzak eta batez ere hezkuntzakin edo zer ikusi dauzkatenak. Baina beti behar izaten dugu eta gero ez da gehiago eskatzen dituzte proiektu interdisciplinarrak, nola esateko. Bai, mahai gainean jartzen ditugu, lanen jartzen gea eta aurkezten gea eta hori behin baino gehiagotan komentatu izan deu. Bai, Goierrin marka nola saltzeko asmoarekin. Bai, lehen esaten dizuen, 7 erakunde dauzkagu, Lortek eta ikaslan kenduta beste gainotzeko daukeu goi, baina, Goierri marka nolabait sustatzea, Madein Goierri esaten dugu, modu bat eukideu, nolabait, Bailarako garapena bultzatzeko, esaten nuen bezala, badirudi, ez dakit, estoy hablando del Arca de Noé, nolabait, Goierri fundazioa, eskola, Arca de Noé, baina eske horrela jarraitu behar dugu. Horrela jarraitu behar dugu, aukera berriak ikuste ditugunen, elkarlanean behar du. Eta beste menfataztagun erakundea izango litzeke Mondragon Unibertsitatea. Baina lau honarten, ni uste datozen erronka guztiari, menos al cuántico. El cuántico, a mí yo soy de números, a mí yo me quedo en el cuánto. Y el cuántico me suena a número en maño. En maño. Cuántico, pues no, yo soy del cuánto. Yo ahí no voy a entrar. Yo ya le dije, a mí no me hables de cosas raras, que soy de los tiempos del papiro. Yo soy de los tiempos del papiro. O sea que
Bueno, baina oso harreman hona duke. Eta ni uste, importantea dela gaine, harreman personal ona izatea. Eta bueno, bakoitzek badakigu ez esparrutan lan egiten duena, eta zenek eman behar duen lidergoa esparru ezberdinetan. Beste galderik? Zaldago. Bueno, orduan, bukatzeko pixka batez, aintzindariak, elkarlana, etorkizuna, berrikuntza. Nik lau hitz horiek aipatuko nituzke. Eskarrik asko, egiten dezue sekulako alegina, zeuena erakusteko, Carlos, zu gaur berria zera, baina besteak ja klasikoa bihurtzen ari dira gure artean, eta alegina handia egiten ari zerate hori dana erakusteko. Geure aldetik hori, aipatu berra daukagu, urten 10-11 urteko ikaslek ikasi dutela zerbait kuantikaz. Antzerkia ekarri genien, otsaiak 9, eta bueno, nik uste dut modu oso simple eta errezean jaso zutela kuantikaren inguruko hainbat informazio, ez da, kubit eta horrelakoak, ja, eantzat zerbait normala bezala bihurtu dela, eta geuk ere alde hortatio, alegin handia egingo dugu etorkizunean, bide hortatio ere jarraitzeko, ez? Orduan nik uste danon artean lan handi bat egin dezakegula. Eta berriro zuei eskertu egiten dezuna alegina zeuena erakustegatik, eta gero, lehen, aipatu dezu betidanik hitza, Carlos, eta nik hor detaile txiki bat kontatuko dizut. Esaten zen duen, geure ikaslek betidanik pentsatzen dutela egondala, eta nik etxen ikasi nun hori. Zure betidanik edo nere betidanik, esaten ziaten etxen. Eta, klaro, gure gaztetxoen betidanik da, ean adina. Orduanek hori ezautu indute beti. Eta geure lana da, eta ez dugu egiten, nundio datorren eta nola etorri dan erakustea. Eta honen helburu, ekintza honen helburutako bat hori da. Orduan, bideon gordeta geratuko da gure sarean, eta bueno, nolabait jendeak ikusi alizateko zertan ari geran. Eta zeuek ere, zeuen enpresa eta jendeari, bagian, zabaldin bardiozu hori, zen bestela, inorreztak ezkatzen nundio datozen gauzak, daude eta, bueno, etorri indie. Horixe da. Bueno, eskarrik asko hiruoi, eskarrik asko zuei bertan izateagatik, eta datorren ostiralean, bueno, ekonomiaz pixkat ikasteko aukera izango dugu, Ana Alvarez Ugalden eskutik. Eskarrik asko, eta zuei ere, txalo handi bat.